Horora, panorama orokorra Euskal Herrianik banatuko nituzke 3 ekoizpen mota. Aldatik da ora, Euskal animazio moduan saltzen dena kanpora, laburren mailan joera esperimentalagoa daukana. Gero zuek ekoizten duzuen beste komertzialago bat, aurri zuzenduta edo edu zuzenduta, baina zine komertzialetan eta goten dena. Eta gero beste animazio bat badau, hor sartu baintzuzke uniko enpresa eta beste enpresa batzuk kanpoko beste herrialde batzukin, batez ere Frantziakin koproduzitzen dabiltzanak. Idoia idazteakon ekoiztetxeak esaten zidu, edukiko dituzu 5 pertsonaia, edukiko dituzu 4 kokapen, eta mesedez erlurrik ez, zerriketan oinatza jarri behar dira, ura aldala gutxi, sua kontukia pixkat joku arau batzu dauzkezun, eta orduan dauzkezun lan tresna txiki horiekin osatu behar duzu gioi bat, orduan hori da bia puntua. Umeen historioak eta garatzerakoan eta dudelik gabe eduki behar da kriston ume oso txikintzako bada, oso zehaztasun handiz eta edukazio naurki eta aro batzu jarraituz, inkurso konsultoreak eta gauzak eta erabiltzen dituzu. Nagusitxoago gantzako libertade gehiago daukazu, bastante libertade, eta nagusintzakoan dudik gabe, libertade osoa, marrazki izunetan gaineraz, esan dut, bakizunez azken finean, ez dela mas media bat ere, egiten ari zen proiektua, pixka libertade gehiago ere hartzen duzu. Kultural asko daude ere, eta ez da erreza, baina egin behar da, ez da baiatu behar da, azkenin gaur egun ezin duzu pelikula bat egin bakarrik Euskal Herrian estrenatzeko edo Espainian, ez da inundik ginez, baizik eta pentsatu behar duzu pixka gehiago zabaltzea, gero eta gehiago, eta orduan derrigor zenbat gehiago partekatzen duzun eta hori eztabaida horiek eukitzen dituzun hasierako fasetan, hobeto. Hori da permititzen diana laburmetraiak askatasun osoa, nahi dedan bezala lantzeko, esperimentatzeko forma aldetik eta edukina ez egoteko gidoi baten menpe, inundik ere ez, gidoia sortzen da forma garatzen ari dena izen bitartean, formak du garrantzia eta forma pelikula bakoitzean eraldatu egingo da. Edukina egongo da formaren menpe. Hau da, ez nago ez produktora bat naiz nire ekoiztetxea, ez nago ekoiztetxe baten menpe, diru laguntza batzuk, diru laguntzak egia eskatzen diate epemuga bat, inoiz ez dena errespetatzen, beti ditut arazoak horrekin, baina, poliki-poliki, landuaz eta nolabait ere esperientzia dudalako pelikula bat eta bestea atea egiten dituela eta nazio hartan dutela indarra, tebiltzen izela gero nazioarteko festivaletan saltzen eta konpetitzen dudala Frantziako edo Errumaniako edo Kroaziako edo Estatu Batuetako pelikula batekin, berdin, munduko A mailako festivaletan, egiten ditut, sortzen ditut, ematen diate beta hori egiteko. Formatoak asko baldintzatzen du. Formato komertziala orduterdiko pelikula bat bada, orduterdiko pelikula baten estruktura bat behar duzu. Orduan oso pelikula bat egin, eta saletara aldu, luze metrai batekin eta saletara jendeak ordaindu behar du 7 euro sartzeko pelikula bat ikustera. Ezin duzu korto bat programatu eta 2 euro izan, sala baten. 7 euro kobratuko dizute. Orduan, berdin da, zema dirauten duen, 7 euro kobratuko dizute. Orduan, azkenin, baldintzatzen du, formatoek baldintzatzen dute ere asko historia mota. Eta formatoen barruan badago asko egiterik, ez da berdina inarrituren pelikula bat edo John Fordena edo bakoitza bere hizkuntza aurkitzen du eta hor badago asko esperimentatzea ere narratibaren inguruan, baina bez eta da. Pentsatzea, helduentzako pelikulak marrazki izan behar dutela, ez? Porque izan lezken marrazkia izan daike stop motion orokorrean pixelazioa izan lezke, muñekoen pelikula bat ikusi berdin, Pampinen pelikula Anomalisa izan zela nazioarteko peli bat, ez? Eta ematen imaginatzen zenuen hori irudi realetan, baina animazio beste zerbait ematen zion. Eta arrisko handiko pelikula zen, baina ematen zuen bat ere zagola kokatuta estena, barruko estenetan eta etzian estena asko, estena tokia asko etzian izan nahi dut. Hau da, oso itxia zagan, hotel bateko osea batea, gela batea. Orduan, etzun ematen diru asko gastatu zutenik hori garatzen, baina oso ondo zagon, iruditzetak historia horrek behartzulan, Pampin horiek behartzitula eta horrela kontatzea da animazioa zuen indarra eukitzeko.
Gartxotek ere oso animauzio gutxi dauka. Oin, hori egiten ia 3 milioi gastatu genitun, baina oso animazio gutxi dauka, baina eske azelako historia zen eta orduan, alan da guztiz aurkitu genuen formula bat, egiteko era bat, nola animatu azizkoren marrazki unidimensionalak besti, hori dana, eta esperimentazio prozesu bat. Eta munduaren birarekin berdina gertatu zitzaigun. Esperimentazio prozesua oso importantea gu bezalako enpresa txiki eta batez ere handietan ez. Apustuak handiak eta jokatzen dute zuzenean eta Amerikarri buruzaren ez bakarrik. Frantzesa kopiatzen diete, baina Amerikarri buruzaren ez. 1 milioiko pelikula da, bakite 50 gastatu behar dutela pelikula egiten, beste 50 publizitatea egiten. 50 milioirekin zeilike top da Pixarrek asmatu zuen estiloa, edo azteka izainek edo stop motionen beste bi hiru izanek eta denek haien kopiak egiten dituzte, baina 50 milioi behar dira hortako. Euskal animazio kasuan, konkretuki Kimuaken egondan animazio bat ez esperimentala izan da. Eta esperimentalak dauka beste bideo bat eta beste zailtasun batzu, baina gisa esan ondo saltzen da, baina gero hori, laburrak hori dauka eta edozein generoetakoa dela, gero aretotara egiteko saltu hori momentuz oso zaila da eta hortxe gabiltza, bai.